Dagoeneko, zuzenbidean seriaren 6. atalera iritsi gara. Atal honetan, lan zuzenbidea da landuko dugun gaia. Hasteko, lan zuzenbidea zer den jakin behar dugu. Beraz, ikus dezagun hurrengo erreportaje hau. Lan zuzenbidea definitzeko orduan, langileak, enpresariak, botere publikoak eta lan esparruarekin zerikusia duten erakunde guztiak kontutan hartu behar ditugu. Baita parte horien guztien arteko lan harremanak arautzeko dagoen legedia ere. Pertsona, langilea den unetik, eskubide eta betebehar batzuen aurrean aurkitzen da. Eta horiek bermatzea lortu behar dugu denon artean. Hasieran aipatu ditugun eragile guztiak ordenamendu juridiko baten aurrean aurkitzen dira, hots, lan zuzenbidearenean. Horixe baita lan eremuko harremanak betetzeko tresnarik eraginkorrena. Pertsona bat lan mundura sartzen denean, arau batzuekin egingo du topo. Arau horiek ordura arte ezezagunak izan dira pertsona horrentzat. Ez daukate zerikusirik etxean, eskolan edo kalean ikusitakoekin. Lan munduari soilik dagozkio. Arauak ezartzeko orduan, hierarkia bat kontuan hartu behar da. Laburbilduta, eremu txikienetik handienera, lanarauen ezarpena honako hau da. Hitzarmen kolektiboak. Metalaren lanitzarmena adibidez. Lan ohitura, hau da, tokian tokiko lan egiteko modua. Erregelamenduzko xedapenak. Horren barruan daude, errege dekretuak. Langilearen estatutua da horren adibidea. Ministeritza aginduak. Lege maila duten arauak. Hoiek 4 ataletan banatuta daude. Lege organikoak. Euskal Autonomia Erkidegoko estatutua adibidez. Lege arruntak. Legegintza dekretuak. Lege dekretuak. Nazioarteko itun eta hitzarmenak. Konstituzioa. Eta azkenik, Europar Batasuneko zuzenbidetik zuzenean aplika daitezkeen xedapenak. Lan harremanak arautzeko legedi berezia dagoela ikusi dugu. Eta benetan garrantzitsua da arau horiek betetzea. Botere publikoek, enpresaburuek, erakundeek, denek dauzkate beren eskubide eta betebeharrak. Eta errespetatu egin behar dituzte. Hurbil gaitezen langile baten kasura. Ikus dezagun zein diren haren eskubide eta betebeharrak. Pertsona baten oinarrizko eskubideen artean, lanerako eskubidea dago. Pertsonari, lana duintasunez eta askatasunez egitea aitortzen zaio gure ordenamendu juridikoan, adibidez konstituzioan. Lanerako eskubideaz gain, langileak beste oinarrizko eskubide batzuk ere badauzka. Horien artean, garrantzitsuenak hauexek dira. Sindikazioa. Askatasunez sindikatuetan afiliatzea, langile eskubideak beste estamentu batzuen aurrean defendatzeko. Hitzarmen kolektiboa. Negoziazioaren bidez, ugazabekin akordio orokorrak lortzeko eskubidea. Hau da, sektore oso baten egoera finkatzeko eta bermatzeko hitzarmena. Biltzeko eta greba egiteko eskubidea. Azkenik, oinarrizko eskubideen artean partaidetza dago. Lanarekin zerikusia duten gaietan parte hartzeko eskubidea hain zuzen ere. Bestetik, lanari dagokionez,
badaude beste eskubide batzuk ere. Adibidez, langileak enplegu eraginkorra izatea, bere promoziorako aukerak lortzea eta baztertua ez izatea. Langileak bere segurtasuna, pentsamendu askatasuna eta izaera bermatzeko eskubidea dauka lan eremuaren barruan. Era berean, langile bakoitzak norbanako kontratuaren bitartez ezartzen den ordainsaria garaiz jaso behar du. Esan dugun bezala, eskubideekin batera langileak betebeharrak ere badauzka. Kontratupean sinatutakoa bete behar du eta kontratatua izan den horretan lan egitea da lehenengo betebeharra. Horrekin batera, bere nagusiaren aginduak betetzea, segurtasun arauak eta garbitasun arauak errespetatzea, eta aldi berean beste lanetan ez aritzea exigitzen zaio. Pertsona bakoitzaren lankontratuan ezartzen diren atalak dira azken finean langilearen betebeharrak eta eskubideak markatzen dituztenak. Bere sektorean hitzarmen kolektiboa ezarrita badago, kontratuaren ildo nagusiak hitzarmenarenak izango dira. Ikusi dugunez, lan kontratuak bere biziko garrantzia du, bai langilearentzat eta bai enpresaburuarentzat. Bi aldeek bete behar dute kontratua. Era berean, ordainsaria da jakin-minea pizten duen beste gai bat. Ikus dezagun bi gai hauen inguruko erreportaje argigarri bat. Lankontratua izatez enpresaburuaren eta langilearen arteko konpromisoa da. Horren bitartez, langileak bere lanaren emaitza edo zerbitzu baten prestazioa ordainsariaren truke egiteko konpromisoa hartzen du eta enpresaburuak hitzartutakoa bete beharko du. Langileak adinez 18 urtetik gorakoa izan behar du lankontratua sinatzeko. 16 eta 18 urte bitartekoa bada, baldintza bereziak ezarriko dira lankontratuan. Konpromiso hartzeko funtsezko baldintza batzuk daude. Lehenengo eta behin, adostasunera iritsi behar dute. Horretarako langileak enpresaburuaren eskaintza askatasun osoz onartu behar du. Beraz, lanaren zeregina eta helburua. Ordainsaria zenbatekoa izango den, eta nola jasoko duen ere zehaztuko dituzte sinatu aurretik. Horrekin batera, gainerako klausulak ere ezarriko dira. Lankontratua normalean idatzizkoa izaten da, nahiz eta batzuetan ahozkoa ere izaten den. Hainbat kontratazio mota daude. Lankontratua besteak beste, praktiketakoa, ikaskuntzakoa, lanaldi partziala, behin-behinekoa edo egonkorra izan daiteke. Denok dakigun bezala, lanaren truke ordainsaria jasotzen da. Esan dugunez, lankontratuan zehazten da haren kopurua eta nola jasotzen den. Baina ordainsaria zehazteko hainbat faktore hartzen dira kontuan. Hau da, oinarrizko soldataz gain, lankontratuan klausula batzuek jasota egon behar dute. Adibidez, langilearen antzinatasuna kontuan hartzen den. Langileak irabazietan parte hartzen duen. Lanak toksikotasun edo arriskugarritasunaren gehigarriak dituen. Ekoizpenerako pizgarriak dauden eta bestelakoak. Lankontratuak gizarte segurantzarako kotizazioak aurreikusi behar ditu, hura derrigorrezkoa baita langile guztientzat. Kotizazioaren bidez besteak beste, langilearen ezgaitasun egoerak, langabezia egoerak edo erretiro egoerak ordaintzen dira. Beraz, lankontratu bat sinatu aurretik, gauza asko lotu behar dira eta orduan askatasun osoz erabaki. Lan zuzenbidearen
lehenengo zatiaren bukaerara iritsi gara. Hurrengo atalean, lan zuzenbidearen beste arlo batzuk jorratuko ditugu. Izan ere, oso gai garrantzitsua da. Gure bizitzaren ardatz baten inguruan ari gara eta lana.